Eneko, aldaketa klimatikoarekin hasi horretik korrikan ikusi zaitugu. Duela ez asko Barakaldon egin zenuen, okerrez palima gaude, nola joan zen hori? Bai, imaginatu zelako horea, ez? Eskaini zidatenean lekukoa eramatea nire eskolan txikitzutako eskolan hor Zuazo osoan Barakaldon, kriston sorpresa izan zen, eta pentsatu barik, ara joan nintzen, lekuko hartzen. Eneko, klima aldaketari buruz hitz egin behar dugu gaur, zehazki ze gairi buruz hitz egin behar dugu? Errefuxiatu klimatikoak. Ez gaude oso ohituta hitz horietara, errefuxiatu klimatikoak, baina horri buruz egingo dugu. Azkenean, klima larrialdiak eragiten ditu temperatura igoerak eta muturreko fenomeno meteorologikoak, eta horiek aldi berean jendea desplazatzera eramaten du. Eta, aurreko hamarkadan, mediaz, 22 milioi pertsona joan behar izan ziren beraien herrialdeetatik urtero. Eta orain dela gitxi gainera, 2022an 33 milioi izan ziren errefuxiatu klimatikoak. Hau da, imaginatu Euskal Herriko biztanlego guztia bideramar, horiek izan ziren 2022an desplazatuak, aldaketa klimatikoagatik. Argi dago beraz, gero eta jende gehiago desplazatu behar dela larrialdi klimatikoagatik. Hori da kontua ez da, Eneko, errefuxiatu klimatikoak dira, fenomeno meteorologoren batek eraginda euren herrialdea utzi eta mugitu behar izan dutenak? Horrela da, eta gainera uste da, kalkulatu eginda, estimatu eginda, 2050 urterako 1.200 milioi pertsona desplazatuak izango direla. Errefuxiatu klimatiko terminoa 1985etik erabiltzen da, eta definizioa da zuk eman dozun antzekoa, haien etxea eta bizilekua ingurumenari lotutako katastrofe batengatik utzi behar duten pertsonak. Baina ez dago oso argi definizio hori beste pertsona batzuek kontutan hartzen baduen. Bi kasu ez, guztiok ulertzeko. Bat, hurakan baten ondorioz pasatzen dena. 2020an adibidez, bi hurakanek Honduras, Guatemala eta El Salvador jo zuten gogor, eta bertako jendea etxea galdu zuen, ur-garbia galdu zuen, eta orduan Mexikora eta Estatu Batuetara joan behar izan ziren klima ieslari gisa. Baina, beste kasu batzuetan ere kontutan hartu behar dugu hau, esate baterako. Temperatura igotzen denean, herrialde batean, ur kantitatea eta kalitatea txikiagotu egiten da, batzutan lehortea dator, gaixotasunak, laborantza arazoak eta eta honek diru eskazia dakar. Elikagaiak arestitzen dira eta azkenik nahasmendu soziala eta ezegonkortasun politikoa ere bai. Bai, eta Eneko kontuak dauden bezala, pentsatzen dugu etorkizunera begira, azken finean guztiok dugula errefuxiatu klimatiko izateko arriskua, ez da? Bai, azkenean, ez bakarrik izateko, baizik eta beste herrialde batzuetan asko jasotzeko. Hau adibidez, orain dela gutxi Irlandan egon nintzen, eta asko hitz egiten ari da Irlandan, jakina, iparrean dago, aldaketa klimatikoa behar bada ez du Irlanda hain gogor joko, eta bertara milioika eta milioika lagun joango direla estimatu egiten da. Horrek ere bai, nola baiteko tentsioak ekar dezake ondo egiten ez badan mugimendu hori. Eta azkenean politika oso lotuta dago klima aldaketarekin. Politikak klima aldaketa sortzen du, eta klima aldaketak politikan eragina du ere bai. Adibide garbi bat, Siria. Siriako lurralde asko emankorrak ziren, baina 2006-2010 arteko lehorketak zirela eta basamortutze bat etorri zen, abeltzaintzak behera egin zuen, herrialde batzuetan aberen 85% izen, nekazaritzak behera egin zuen, eta milioika pertsona joan behar izan ziren pobreziari aurre egiteko askorentzat, irtenbide errazena Estatu Islamikoko kidea bihurtzea izan zen. Beraz, faktore klimatikoa beste batzuen artean garrantzitsua izan zen munduko errefuxiatuen
errefuxiatu krisirik larriena pizteko. Gogora dezagun 6 milioi terdi biztanle guztiaren laurden bat Siriatik ihes egin zuela. Beraz, esan duzuna laburtzeko, krisi klimatikoak, krisi politikoak ekartzen dituela Eneko. Haizu, mapa bi erakutsiko dizkizugu, eta nahiko genukezuk azalpenak ematea. Ea zein den mapa hauen esanahia, eta nondik nora doazen hementxe hauzkagu. Ikusten dituzu ez da, Eneko? Errefuxiatuak jatorrizko herrialdearen arabera. Horrela da, hor eskerrean ikusten duguna da, non dagoen larrialdi klimatiko bat, non errefuxiatuak egongo diren, eta beste eskumako mapan ikusten dugu eragina. Azkenean, pena bat da, herri ahulek, nolabait, krisi honi egiteko, klima aldaketaren krisiari aurre egiteko ahulak diren herrietan, batez ere hor ematen da errefuxiatuen krisia ere bai. Beraz, nolabait, bi arazo nagusi dituzte, bat pobrezia eta bestea klima aldaketa, kasu askotan. Eta Eneko, egoera honen aurrean nazioarteko gobernuek eta abar erreakzionatu dute, ari dira gai hau lantzen? Baitu, berri hona da, lehenengo biderrez, orain dela 2 urte, Joe Bidenek, Estatu Batuetako presidenteak, klima aldaketak migrazioan duen eraginari buruzko txostena argitaratu egin zuela. Eta bertan, lehenengo biderrez, onartzen da migrazio klimatikoaren garrantzia, hau da, beste herri batzuetan eta estatu batuetan ere bai duen garrantzia segurtasunean eta geopolitikan. Beraz, naiz eta oso txikiak izan, pausuak ematen ari dira batez ere errefuxiatu klimatikoak errekonozitzeko. Eta Eneko, ekintza berdeak, hori da tarte honen izena, zein da zuk proposatzen duzun ekintza berdea egoera honi aurre egin ahal izateko? Beno, kasu honetan bi modutako inbertsioa egin behar da. Lehenengoa da, klima aldaketak eragin handiena duen herrietan inbertitzea, eragina hain bortitza ez izateko, eta niretzat logikoena dena da, klima aldaketan balastan jartzeko inbertitu behar da. Hau da, prebentzioa. Gizakiok sortzen ari gara klima aldaketa, baina gizakiok sortutako klima aldaketa barik, errefuxiatu klimatiko gutxiago egongo lirateke, logikoki. Eneko Aspe, benetan oso interesgarria gaur ekarri diguzun gaia, eta hausnartzeko eskerrik asko, eta ea berriz ere laizterra ikusten zaitugun hemen Euskal Herria. Mila esker. Eskerrik asko.